go. Gaur egingo duguna da, grafiti hau guztion artean. Horretarako berreskuratuko ditugu zenbait kontzeptu. Da hasierakoa izango da segurtasuna. Zer egin behar dugu hau sartzerakoan, hori ja badakigu, ez? Beti aurrera begira. Hori da, horrela egiten badut eta begietara zuzentzen badut edo, gero arazoak, bale? Egingo duguna gaur izango da trazoa oso ondo zehaztea. Horretarako distantzia egoki hartu eta beti mugimenduan egin behar duzue. Horatu, ez hasi horrela eta gero mugitu, bestela, margoa pilatzen da bertan, bale? Ni hip-hop mundutik nator, rapean, grafitian murgilduta ibili naiz, da hau emoten dut ikastaro hauek gazteekin, adin ezberdinetan, eta beraiek hartzea espraia eta askatasunez hasiera batean barnean daukaten hori ateratzea, ez? Gaur ikasi dugu nola egin ondo grafitia eta marrazi bat. Idatzi gauza kormetan eta baina artearekin. marrazki bat, espray batekin. Umea jakiteko nola marraztu eta denbora pasa egiteko, oso ondo. Pues lehenengo markatu behar dira limiteak, gero koloreztatzen dugu eta gero fondoa ipintzen dugu eta azkenik subratzen dugu gehiago grafitia. Oso ondo geratu da. Hemen egin behar dutena gehien bat da ondo pasatzea, da gutxinaka hartzea zenbait nozio margoaren inguruan, da nola margoztu behar den, da nola trazoa egin, ez? Hasieran zehaztu dugu beltzarekin izki guztia. Da orain, ondo ikusteko, berriz beltzarekin gainetik egin behar dugu. Horretarako, distantzia ondo hartu eta hurbiletik egin, bale? Venga, hau bai. Denborarekin bai bilatzen diala zenbait nozio hartzea, ez? Nola margoa bota behar den, hau da zenbat distantzia hartu behar den, koloren asketa eta irudimentzioak, adibidez, itzalak nola sartzen diren, baina horretako izan behar dugu talde itxia eta gazteekin orduak izatea lan egiteko. Hemen ikusten duguna da pixka bat zabalagoa, askeagoa. Kontua da, askotan ikusten dutela hirian edo herrian espraia edo grafitia daudela, eta askotan ez dute eskura hori egitea, ez? Ikusten dute zerbait ilegala moduan, da honen bidez eskura daukate hori egitea eta bizkanaka frogatzea. Askotan kalean ikusten dien gauza askok nahiko zikinak gelditzen dira, azkar egiten direlako. Hemen aukera dago gauzak lasaitasunez egiteko eta material onarekin, ez? Nire esperientzia normalean gazteekin izaten da nahiko polita, ez? Are gehiago, nik ematen duana da nahiko erakargarria beraientzat, orduan beraien joera izaten da oso ona. This